Ehunka lagun bildu ziren bart Behobiako zubian. Larunbatean migrante bat Bidasoa ibaia zeharkatzen saiatzen ari zela desagertu ostean, pertsona guztiendako korridore humanitarioak aldarrikatzeko. Eta hain justu migrantei harrera egiten dien Baionako pausa zentrotik atera da Ukrainara laguntzaz beteriko kamioi bat. Arratsaldeon, hauexek gure gaurko gai nagusiak, baina aktualitatearekin lotutako gai gehiago ere baditugu gurean. Asteragoaz! Bidasoa ibaia zeharkatu lukeen etorkin bat desagertu ondotik, 100 lagun elkartu dira martxoaren 14an Pausu eta Behobi arteko zubian. Beste behin, herritarrek haserrea adierazi dute Ipar eta Hego Euskal Herriaren arteko mugan bizitzen den testuingurua dela eta. Adierazi nahi dugu migrazio politika hauek ez dutela erresten bidea eta dauden istripuak esan ditezke, batzuk esan dute istripuak, baina horiek dira benetako ondorioak hemen gertatzen denarekin. Korridoreak guztientzat argi eta garbi entzunarazi dute haien aldarrikapena mobilizazioan parte hartu dutenek. Zergatik egiten ari dute korridorea seguruak beste personentzat ies ari diren egiten gerrakin edo ez dit inporta zergatik ies egiten duten. Afrikarrak baita ere ies egiten dute gerratik, goziagatik, vulneración de derechos humanos denetatiba dago. Orduan, zergatik beraieri ezin zaio utzi eta beste eri ez dut ulertzen zergatik eraten hori. Iker Elizaldeetan Ipobeda departamentuko kontseilariek ere parte hartu dute hitzorduan. Hendaiako hautetsiak Frantziar estatuak onargarriak eta ez onargarriak direnen arteko ezberdintasuna egiten duela salatu du. Departamentu mailan mugaren irekieraren alde lan egiten segituko dutela iragarri dute. Beste behin entxatuko gira departamentuak posizio bat hartzen muga irekitze aldera, hemendik Baionarainoko ibilbidea ziurtatze aldera, ikusten ari gira ere herriz herri antolatzen ari direla ere erantzunak, nik uste dut hortan aritu behar girela. Ipar Euskal Herriko herritarrek bizi duten presioa kakotxen artean giza delitu bat egiteagatik bukatu behar da. Jazarpenean oinarritua den gobernuaren politikaren errua da. Horrek tragedia baizik ez du eragiten. Noizko hurrengo tragedia? Hain zuzen Ukrainaren aldeko bilketa baten karietara, Jean-Jone Etxegarai Euskal Elkargoko lehendakaria eta Baionako auzapezak muga etxia izatea ez dela normala deituratu du. Etorkinek pairatzen dutenaren harira bere haserrea adierazina izan du. Gaur egun gu tokiko hautetsiak kesu gaude. Migrazioa zer den ohartzen gara. Oso haserre gaude Frantziar estatuaren, Espainiar estatuaren eta sinpleki Europaren hermetismoa dela eta. Jean-Jone Etxegaraik aukera baliatu nahi izan du ere Emmanuel Macron Frantziar presidenteari mezu argi bat zuzentzeko. Emmanuel Macroni zuzentzen naiz. Estatuek Europarekin batera beharrezkoak diren ardurak bere gain hartu behar dituzte. Etorkinak horrelako arriskuak hartzea behartuak ez izateko. Ukrainara bidean dago jada kamioi hau. Baionako pausa zentrotik abiatuta, 38 tona elkartasun. Hirugarren bidaia izanen du Vladimirrek. Orain arte, furgoneta txikiagoetan egin ditu bidaiak, baina oraingoan kamioi handi honekin joanen dira. Nire herriagatik egin dezakedan gutxienekoa da dio. Lauzpabost egunetan, Poloniako mugan dena banatzen egotea espero dute. La frontière polonaise et distribuer aussi dans les hôpitaux ou dans les centres de bénévoles. Ara iritsi eta ospitaleetan eta bolondresen zentroetan banatuko dugu hau. Énormément de dons des Bayonnais. Elkartasuna izugarria izan da. Nous avions 3 emplacements. Tout était plein. Hemen 3 zentrotan egiten ari ginen bilketa, baina dena bete dugu. Je prends les médicaments qui sont un peu plus fragiles. Ni kamioilari hauekin joanen naiz. Kontua handiago zeraman behar diren medikamentuak eramanen ditut nik. Miarritzeko Eliza Ortodoxoan ere bilketa egiten ari dira eta jendetza hurbildu dela diote. On a arrêté la collecte parce que on a énormément de dons. Momentuz bilketa bertan bera geratu da, dena bete-bete atagoelako eta orain lokal berriak
Herritarrek bilatuko dituzte laguntza guztia ongi kudeatzeko. Europako hizkuntza gutxituen tokiko sarta izenpetuz euskara sustatzeko engainamendua hartu dute Ipar Euskal Herriko 59 herriko etxeek. Ekimenaren sortzaile diren Itsasuko herriko etxea eta Euskal Konfederazioa tokiko sarten izenpetze ekitaldia antolatu dute martxoaren 11an Itsasun. 2021 urte hasieratik tokiko sarta Ipar Euskal Herriko 70 herritan aurkeztua izan da. Orain arte, erran bezala 59 herri dira euskara biziarazteko urratsak egitearen alde agertu direnak. Horien artean Urruña, Ziburu, Senpere, Hiriburu, Baigorri, Ozaze eta Bidarrai. Ipar Euskal Herriko hautetsi eta eragile ez gain, Estrasburgo eta Suizatik etorritako 2 adituk parte hartu dute ekitaldian. Claudine Brugui, Europako Kontseiluko ordezkariak nabarmendu du tokiko sarta ezinbesteko tresna dela lurralde hizkuntzak babestu eta garatzeko. Sarta izenpetu duten herrietako hautetsiek aukera baliatu dute beren lekukotasuna eskaini eta batez ere prozedura nola iraganden jakinarazteko. Euskal Konfederazioko ordezkariek ordea Ipar Euskal Herriko herri guztiei desmartxarekin bat egiteko gonbidapena luzatu diete. Ondoko urratsei begira oroitarazi dute osatuko den aditu batzordeak sartaren segipena eginen duela. Ildo horretatik, ekimenaren promozioa egiteaz gain, aditu batzordeko kide izateko gonbidapena helarazi diote Euskal Elkargoari. Bordelen euro eskualdeak bilkura egin du Alan Jose Akitania Berriko presidentea, Ana Oio Nafarroako gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilaria eta Iñigo Urkullu lehendakaria izan dira. Ukrainiako inbasioa gaitzetxiz hasi zuten bilkura. Nous aurons à échanger sur l'accueil de réfugiés. Errefuxiatuen harrerarekin koordinatuko gara, bakoitza bere ardurekin, herriak eta hautetsiak mobilizatuz, eskualdean edo erkidegoetan ahalik eta harrera onena egiteko. Pour accueillir au mieux ces réfugiés. Ildo horretan nazioarteko krisi honek ekar ditzaken oztopoei elkarrekin aurre egiteko moduan daudela berretsi zuten. Eta Ana Oiok iragarri zuen lantalde bat ere sortuko dutela. Para montar un grupo de trabajo en torno a ámbitos como garapen ekonomikoan, laborantzan, energian eta ingurugiroan bezalako esparruetan aritzeko Ukrainako inbasioaren ondorioak pairatzen ari garen esparrutan. Por esta invasión de Ucrania. Azken 2 urteetan pandemian elkarlanean aritu direla goraipatu dute eta bide beretik jarraituko dutela. Egina dagoenarekin jarraituko dut, mugaz gaindiko oztopoak gainditu nahi ditugu kohesioa indartzeko. Lever les obstacles transfrontaliers pour renforcer cette cohésion. Adibide gisa, unibertsitateen arteko diplomen konbalidazioa aipatu dute. L'obstacle transfrontalier, c'est par exemple la reconnaissance réciproque des diplômes et la validation des stages et des certificats. Alan Jose Akitania Berriko presidentea izanen da datozen 2 urteetan euroeskualdeko presidente. Iñigo Urkullu lehendakariak pasatu zion aginte makila azken 2 urteetako bilana egin ostean. 2 urte hauetan guztira 2.600.000 euro inbertitu ditu 54 proiektutan eta 10 lankidetza egitasmoetan. Unibertsitatea eta hezkuntza, mugikortasuna eta ingurugiroa, kultura eta hizkuntza, ekonomia eta enplegu aukerak, hor gure lankidetza esparruak. 2021 eta 2027 urteen arteko euroeskualdeko estrategia berriaren ardatz eta helburu nagusiak ere aipatu dituzte bilkuran. Besteak beste, euroeskualdearen lurraldeetako hizkuntzen ikaskuntza sustatzea, euroeskualdeko lan merkatua eratzea eta aukerak maximizatzea, eta mugaz gaindiko gobernantza eredu berri bat sustatzea aipatu dituzte. Iparraldeko Orkestra Sinfonikoak berriki eskainitako kontzertu honekin amaituko dugu gaurko saioa.
Ego Amerikara eramaten gaituen kontzertua Euskal Herriko Orkestra Sinfonikoarekin, milonga batean dantzatzera, tangoa eta haren maisuak, musika klasikoak interpretaturik. Ikus-entzuleok, bihar arte.